herriko gea 3 herritakoak, bai Zizurkilekoak, bai Altzokoak, eta bai Bilabonakoak, guztiren 25 haur dauzkeu, eta herri bakoitzetik, talde bakoitzak egingo ditunak izango dira bi dantza, eta hasiera baten espero genuen Zizurkil beran egingo genula kale jira eta guzti, baina egunean aldetik ziurtasunik nola ez genduen, erabaki dugu hemen itea, eta bakoitzak ze dantza egingo dituzten, adibidez Mai, zure taldea ze egingo ditu? Esku jolas bat, eta gero borobileko dantza errex bat. Guriak inbaitu banako bat, eta Asuri beltza da, dantza. Egun handi bat, urduritasuna nagusi dana, eta irakasleok ere nik uste urduritasun hori saiatzen gehala gordetzen, behaiei ez transmititzeko, baina behaientzako egun handi bat, baina egiten dutenean aldi berean oso gustora eta egindako lana erakusteko egun bat. Zizurkilko dantzari txiki egun eta etortzeie herri askotako dantzaitea. Gu Altzoko dantza talde bat gira eta guain Raura eta Momotxorro dantzakin diteu eta gero beste bin behaiteu. Banakoa eta makil txiki. Eta elkartin gago, Zizurkileko frontoien dantzakiteko Raura eta Momotxorro. Gero imaikeu banakoa eta makil txiki. Eta gauen de gero inbaue dantza.